komiki honen barrean batetik akzio historia bada, bestetik ere ibilbide personala, eta hirugarrenik nik uste umorea eta politika nazik. 20 euroan nik uste badela norberaren askapen mentalerako ere aski errezeta, eta gero handik eta hemendik bildutako perla batzuk, egiazki historian eman direnak, nola euskaldunok kokatzen algaren menekotasunetik liberazioa. Hori guztia. Kasualki katalan batek, Kunella, izeneko batek, idatzi zuen bere denboran opera bat, eta izenekoa Esklabo zoriontsuak. Eta kasualki, katalanarrek idatzi zuen libretoa, gero bi euskal herritarrek musikatu egin dute denboran. Bat famatuena Arriaga, eta beste bat Serna, izeneko nafartar bat. Nik oso egokik uste nuen izenburua, adizki batek hartan duen bezala, hori izan litekelako gure himnoa, himno autonomikoa, euskaldunok esklabo alaiak. Esklabo gara, ezkara ohartzen, ez dugu hartu nahi, eta konte gaure gure lau apurrak erozatzezkegunak eta gainetik, eta ongi zerriturik gainera, apurroiek ez ezkigu gainera doainik etortzen, baina hemendik ebasten dena, lapurtzen dena, gero etortzen zaigu. Horren, izjoku errex batekin, esklabo alaietatik, pasatuka eusklabo alaietara. Sumizioa, eta aldi berean gure ustez eta txuletoiarekin eta kupoarekin, ja, paradisoa irauzea daukagula, ez bat.